Eguerdi on guztioi, lehendakari jauna, sailburu eta sailburu ordeak, epaimahaikide jaun eta andereak, baita ere jaun eta andere gazteak, ona etortzeagatik eskerrik asko, eta mila esker gazte irekiari eskaini diozuen arreta eta bultzaka da importantea, gaur ikusiko duguna. Partaidetzak eta hezkuntzak harreman zuzena eta sakona mantendu behar dute. Gazte irekia asmo honekin jaio zen, orain dela hilabete batzuk. Gaurko ekitaldiaren gazte irekian parte hartu dutenen artean, Axula Rizeoa dugu hemen. Beraien egitasmoa lehiaketa honetan aukeratuta izan da, eta ondorioz zoriondu egin behar ditugu. Horretarako, gaurko ekitaldian, hezkuntza sailburu ordea Arantxa Gorrikoetxea hartuko du hitza epaimahaiaren erabakia pixka bat azaltzeko, jarraian Axula Lizeoko gelako tutorea den Aitor Uriondo, eta bere ikasleak hartuko dute txanda, batez ere bere ikasleak, ikusiko dugun bezala. Gaurko ekitaldiaren balorazioa Iñigo Urkullu lehendakari jaunak engo du. Eta bukatzeko, bueno, familia argazki bat, freskagarri bat, eta bueno, eskertzeko unea izango dugula. Besterik gabe, Arantxa, zurea da hitza. Esker. Eskerrik asko. Egunon, etorritoko guztioi, eta neuri dagokit epaimahaiaren izenean balorazioa azaltzea, zergaitik hartu den erabakia azaltzea. Dakizuenez, Gazte Irekia ekimenean Euskadiko 10 ikastetxek hartu duzue parte. Guztira, 20 bideo proposamen ekarri duzue ona. Epaimahaiaren iritziz, parte hartzaileek sormen, irudimen eta legin handia erakutsi dute. Proposamen zehatz dezain, bideregarria eta ondo arrazoitua aurkezteko egin duzuen alegina baloratu izan dugu gehien. Horregatik aukeratu dugu zuen proposamena. Axular Lizeo lehen hezkuntzako 6. mailako B taldearena alegia. Asko gustatu zaigu. Ondo landua, zehatza, bideragarria eta hezkuntza erkidegoaren atxikimenduarekin egina delako. Zuen ekimen honi esker ikasleek bizipen desberdinak izan dituzue. Besteak beste, adin nagusiko pertsonei laguntza ematen. Inguru giro tailerretan parte hartzen, osasuna eta kirola sustatzen, edota behar izana duten pertsonei laguntasuna ematen. Horregatik, zorionak eman nahi izan dizkizuegu gaur hemen, eta ematen dizkizuegu. Eta bai, eskertu ere proposamen hain aberasgarria ekarri diguzuelako geure artera. Aitortu ere egin behar dizuegu badugula zer ikasirik zuen gandik. Gure denboraren zati bat zuei, euskal gazteei, entzuteko erabiltzeak, zelako emaitzak dituen, konprobatu ahal izan dugu Gazte Irekia ekimen honi esker, eta hori aitortu behar dizuegu. Parte hartu duzuen ikastetxe guztiei eta ikasle guztiei ere eskerrak eman behar dizkiegu. Eta eskerroiek ematen dizkiegu hemen. Gure eskaintza honi erantzun hain ona eman izanagaitik. Horretan, eman duzuen denbora gaitik, ikastetxe guztiek eman duzuen denbora gaitik, eta egiten dut zuen sormen lanen gaitik ere, horregaitik ere, eskerrak denei. Zuen guztien parte hartzea beraz, ezinbestekoa izan da. Gazte Irekian, gazteak baitzarete beharrezkoa. Gazteak gabe, ez dago Gazte Irekia. Beraz, mila esker denoi, eta hau da guk epaimahaiak egiten duen balorazioa. Urrengo batera arte eta mila esker. Pues pizkat jarraituz, orain emango diogu txanda Aitor Uriondo monitoria eta bere taldea, irakasle bakartu. Venga. Eskerrik asko, lehendakari jauna, gobernukide eta epaimahaian parte hartu dezutenek. Eskerrik asko, benetan, aukera polita izan dutelako ume hauek. Gaur emaitza ikusiko duzue, baina batez ere garrantzitsu ikusi dugu ibilbidea, ez? Honeaino iristeko,
egin duten lana eta pixkat, ba bueno, ba hezkuntzan ikusten deguna, ez? Nondik joan behar den bidea, kompetentzia, teknologi berriak eta pixkat hori izan da, ba gure lana eta transmititzen saiatzen geana Axular Lizeoan egunerokoan eta da bueno, esperientzia ederra beraientzat, umentzat eta espero dezagun ba bueno, ba ikustea eguneroko hortan gela barruetan egiten dugun lan hori ba bueno, erakustea eta animatzea gobernua bai ba bueno holako ekintzak gehiago bultzatzen eta benetan tresna erabilgarriak eta benetan ona dielako hezkuntza bide hortan ba komplementu bezala beste tresna bat emateko bai eskerrik asko eta bain umen bide. Donostiako Axular Lizeo ikastolatik gatoz gure proposamena aurkeztera. Lehenik eta behin eskerrak eman dizkizuegu gure proiektua aukeratua izateagatik. Gure proposamena zuen aurren aurkeztea benetan garrantzitsua ikusten dugu. Gure irakasleak bultzatuta Gazte Irekia proposa ikusi genuen zerbait ezberdina egiteko. Horrek gure gelakide guztia martxan jartzea suposatu zuen. Axular Lizeoa, Donostiako Aiete auzoko familien iniziatibaz jaio zen. Garaiko gizarte eta hezkuntza beharrei erantzuna emango liekeen, proiektu euskaldun eta berritzailea aurrera eramateko asmoz. Behar horien garapenak gure lanean iparra markatu du, eta 40 urte hauetan gidatu gaitu. Zeregin horretan, asebetetzeko espiritu berritzaileaz, proiektua etengabeki moldatzeaz eta erronka berriei erantzun egokia emateaz baliatu gara. Actualmente, las 55 personas de Axular Lizeoa damos servicio a los 800 alumnos de las dos líneas de 2 a 18 años y a más de 500 familias. Nuestra misión es el desarrollo integral del niño y adolescente en una estrecha colaboración con las familias y en el entorno de la cultura vasca. Amaika amabi urte bitarteko neska mutil alaiak gara. Ikastola bihurterekin hasi eta 18 urterekin bukatzea espero dugu. Gure gelan denetarik dugu, jende polita, itxusiak, batzuk lotxatiak dira, barregarriak ere badaude. Brasiletik etorritako lagun bat ere dugu. Ligoiak ere badaude. Hori ez duzue zuen gatik esango, ezta? Ez. Gure gelako neska mutilei kirol egitea asko gustatzen zaie. Dantza, futbola, saskibaloia, igeriketa... bertsotan ere ondo baldatzen gara. Oso jatorak ere, eta batez ere lagunak egiteko beti prest. Ondo esan da. Hori bai, zerbaitetan ados jarri gara lan hau bikain burutu nahi genuela. Thank you.
entzun dugunez, erakunde gazteentzat beka programa ezberdinak proposatzen dituzte. Guk ere, hobekuntza batzuk proposatu nahi ditugu. Urte hauetan, bekak, ikaslionei, kirolarionei eta behar ekonomikoak dituzten pertsonei zuzentzen direla konturatu gara. Denbora luze batez pentsatu ondoren, euskal gizartearen alde lan egiten duten pertsonek ere laguntza merezi utera uste dugu. Adinezko pertsona lagundu, ingurumena zaindu, beharra dutenei laguntza eman eta bestelako ekintzetan parte hartzen duten pertsonek bekak merezi dutela uste dugu. Hau da, herri bezala balore sendo eta onak bultzatzeko gure gazteek bekak lortzeko aukera izan dezatela. Ikusten duzuten bezala, inuriak erabili ditugu gure bide honen adibide bezala. Inurriak langileak diren moduan, guere inurri izan nahi dugu euskal bekak lortzeko. Ez dut piperrik ikusten! Zer da? Mozolo ba, gazte irekia! Entzun ezazue gure proposamena! Bezala, bekak merezi duten pertsonei ematea nahi dugu. Horretarako, gazte bakoitzak bere portfolio elektronikoa edukiko du. Portfolio horretan, urtetan, gizartearen alde egindako ekintzak agertuko dira, kurrikulum baten antzera. Horretaz gain, gazte bakoitzaren datu pertsonalak, argazkia eta bestelako datuak agertuko dira. Geroz eta gizartearen aldeko ekintza gehiagotan parte hartu, aukera gehiago edukiko dituzte euskal bekak lortzeko. Baita ere, penalizazioak egon daitezke. Penalizazioiek bekak lortzeko probabilitatea gutxegotuko dute. Hainbat penalizazio mota daude, ikastolan disziplina arazoak, alkohol kontsuma, trafiko izunak eta bestelakoak. Gazte bakoitzak izango duen portfolioaren adibide, zure portfolioa egitera usartu gera. Lasai egon lehendakari, hau simulazio bat bakarrik ez da eta ez da inun argitaratuko. Zazbi urterekin udaran Urdaibaiko itsasbazterra garbitzeko tailer batean parte hartu zenuen. Behatzi urterekin Matia Fundazioak antolatutako adinezko jendea gain nagusi bezala izan da, marrazketa lehiaketa bat irabazi zenuen. Hamabost urterekin ikastolan ume gazteagoi laguntza klaseak eman zenituen. Hamazazpi urterekin Bermedoko udalekuetan begirale lana egin zenuen. Urte horretan bertan Alonsotegiko saskibaloi taldea entrenatu zenuen. Baita ere, hainbat urtetan, Portugaleteko Astileku ikastetxeko euskaldantza taldeko kide izan zinen. Euskal beka bat lortzeko pertsona langilea, liderra, arduratsua eta ekintzailea izan behar da. Hori dena lortzeko, adimen emozionaleko ikastaroak egin, kultura musika egintza eta arte jardueretan ibili, teknologi berria kontrolatu eta beste hizkuntzetan ikastaroak egin daitezke. Ikusten dezuten bezala, bombila aukeratu dugu irudi moduan. Bombila aukeratu dugu euskaldun gaztei bombila piztu nahi egolako. Bideo honetan, proposamen hau aurrera nola eraman erakutsi nahi dugu.
Gure ideia zabaltzeko tresnez berdinak erabili ditugu. Ikastolako web horria eta sare sozialak erabili ditugu. Facebooken kasuan adina dela eta ezin dugu erabili. Horregaitik gure tutoreak administratzaile lana egin dugu. Ikusteiteke bezala diseinuare kontutan hartu dugu. Gure gelakide eta artista Axelek bi logo izugarri onak asmatu zituen. Ilabete hauetan, txertatu ditugun berri eta mazuak gure kontuan ikusi itzazke zute, nahi zanez gero, zuek ere bertan partartu dezake zute. Pixkanaka, gure aurkezpenaren amaierara iristen ari gara, eta Euskal Herrian ohitura dugunez, errespetuz agur esateko agora dantza antzatuko dugu. Espero dugu gure proposamena eta proiektua betetzea. Orain zuen galdera guztiei erantzuteko prest gaude. Bea, da hitza nik uste igual galderak edo zuen erantzunaren zai ere egongo diela. Gero, izango dugu solasaldiako unetxo bat, hori sandwich eta freska garriak hartzen dugunenak, izike lehendakari jauna, da izunen. Galdera bat egingo dizueke. Nola asmatu zenuten ideia hau lantzea ikasgelan edo ikasgeletan? Nola bururatu zitzaizuen ideia hau landu egin alizatea? Zenbat ideia izan ziren, gutxi gora bera. Bakit asko. Asko? Bai. Bueno. Oso no. Bueno, nik apuntatu egin dut, Euskal Beka, eta okera apuntatu egin baldin badut, eta zuzendu non. Egi da zue, Euskal Beka norentzat, merezi duten pertsonei. Eta merezi dutenak, normalean izango lirateke pertsona onak. Ez? Eta pertsona onak eta pertsonak onak izanik merezi dutenak zergatik balore batzuk
dituztelako eta balore horiek islatu egiten dituztelako. Bai? Eta balore horiek zertarako gizarte hobeago bat egiteko. Euskadi bat hobeagoa esan egin duzue. Labur bilduz hori izango litzateke, ez? Elkarlanean, ekintzailetza, talde lana eginez. Bai? Bueno. Azular Lizeoaren zuzendaria zaren Jesus eta Aitor, Azular Lizeoa ordezkatzen dituzuen 800 ikasle eta 55 langile, lankide, 500 famili ordezkatzen duzuen hori, ongi etorriak lehendakaritzara guztioi. Epaimaiari, baita ongi etorria eta saila ordezkatzen duzuen sailburu ordearen gandik hasita eta baita beste saila batzuk ere ordezkatzen duzuen hori ongi etorria gaurko honetan. Gazte irekia plataforma bezala eta Gazte Irekia zer da? Ba, parte hartzeko plataforma bat. Zuek parte hartu egin duzue, plataforma hau erabiliz. Zein da gure helburua, Jaurlaritzaren helburua? Gure helburua da gizarte osoaren parte hartzea, erraztea eta bultzatzea. Nolabait erraztu eta bultzatu. Lehiaketa honen helburua, amaika amabi urteko neska mutilen artean parte hartzeko ohitura sustatzea izan da gure helburua. Benetako eta sakoneko helburua da neska mutilen atzetik gurasoak ere joatea, nagusiak ere joatea. Zuek hor jarri egin dituzuen ideia guzti horiek ere oso erakargarriak izango dira baita zuen gurasoentzat. Hau gurasoei erakutsi egin diezue, bai? Eta zer esan zizueten gurasoei? Ez ziren harrituta beratu? Bai? Ba, horregatik ere sorionak. Hau da, baita ikasleak parte hartzea, beraz ikasleen gandik eta zuen gandik parte hartuz edo parte hartze hori erraztuz, gurasoek ere parte hartzea. Gaztea Irekian, 24.000 boska edo 24.000 boto mugitzea lortu egin duzue guztira. Eta 24.000 horietatik, 4.777 edo 777 hobeki esan da, Azular Lizeoak lortu inditu. 24.000 horietatik, 4.777 zuek lortu egin duzue. Hori bada, beraz, arrakastatua izan da zuen ideia, ez bakarrika zuen lizeoan, ez bakarrika zuen gurasoan edo zuen inguruarengan, baita ikusi egin duten guztiongan. Beraz, Gazte Irekia plataforma bat da eta plataforma hau ondo erabili egin duzue eta ez bakarrika ikasleontzat, baita irakasleontzat eta baita gurasoentzat ere. Bestetik eta ikusitakoan oinarrituz, lanaren kalitateak benetan harritu egin hau. Zuen gurasoak harritu egin zuen bezala, ni harritu egin hau gaurko honetan zuen lanaren kalitateak. Aldez aurretik, Luisek eta baita Arantzak eta lehen hitz egin dutenek, antolatzaile gisa esan zidaten nolako kalitatea zuten aurkeztutako lanek guztiek eta behintzat bidean jarri ninduten. Baina gaur hemen gurekin dauden Jaurlaritzako arduradunei, saila ezberdinetako arduradunei eta epaimaikidei beraien lana eskertu egin diedalarik eta berriz ere esaten diedalarik, gaur bertatik bertara egiaztatu dut zuen lanaren kalitate hori, beraiek esandako kalitatea. Kalitatea edukian baita aurkezpenean ere. Aurkezpen oso originala, behin jatorrizkoa eta jatorra izan dela esan nezake. Argi gelditu da, zuek hor apuntatu duzuen gauza bat, ekintzaileak zaretela, eta konpromisoa azaldu nahi izan egin duzuela, olako aurkezpen bat egitean. Pertsonalki, nire portfolioa egin duzue gutxi gura berakoa, gauza batzutan nahiko ondo asmatutakoa, argazkia ja aspaldikoa,
baina nahiko ondo asmatutako portfolioa egindakoa. Eta pertsonalki esan behar dizuet, erabat erakartzen hau, alde batetik hezkuntzaren munduak, lanbidez hezkuntzari lotuta nagoena naiz, eta bestetik bizitza sozialean, gizartearen bizitzan, baloreak duten, edo balorek duten garrantzia. Gauza biak, hezkuntza eta baloreak. Horrek pertsonalki behin eta berriz aldarria suposatzen du niregan. Bi printzipio horien kombinazioak, bi printzipio horien loturak, eta zuen lehen aipatu egin duzue sormena, nola sortu eta sormena gero garatu egin zenuten, bai bi printzipio horiek, hezkuntza, baloreak eta sormenak, izugarrizko proposamena egin didate edo ekarri didate zuek entzutean eta proposamen bezala ere aurkeztu egin duzue. Zein da proposamena eta nireganako eta niretzat hartu egiten dudana? Hezkuntza gehi baloreak gehi sormena zuen proposamenaren arrakasta ekarri egin dute. Hiru elementuak. Beraz, hiru erregela xume erabili egin dituzue, baina oso erakargarriak. Bi datu jakinda, eta hirugarren batekin laugarrena kalkulatu egin duzue. Ez da, matematiketan haua landu egin duzuen, baina bi datu jakinda, eta beste elementu bat gehiagoz, laugarren bat kalkulatu egin duzue. Zeintzu, hezkuntzari deituko bagenio A, balioei deituko bagenie B, hezkuntza eta balioa, sormena gehituz, X deitzen baldin badiogu sormenari, A gehi B gehi X bat egin dituzue, eta Jaurlaritzari proposamen bat egin diozue, Y-koa izango litzatekena. Eta proposamen horren aurrean, Jaurlaritzaren erantzuna zein izango litzateke, Jaurlaritzaren erantzuna baiezkoa. Da, zuek egindako proposamenari baietz, esaten diot, lehendakari gisa. Gaurtik aurrera, egin diguzuen proposamena gauzatu egin nahi dugulako, hezkuntza sailetik eta hezkuntza sailburu ordezatik, gauzatu egin nahi dugu zuek egindako proposamena. Gaur, Jaurlaritzaren hainbat sailetako arduradunarekin edo arduradunekin elkartu egin gara hemen, eta zuen proposamena gure egitea eskatu nahi diet ordezkari guztiei. Zuek parte hartuz ikasi egin duzue. Guri gaurkoan, benetan gaurko aurkezpena ikusita gero, begiak zabaldu egin dizkiguzue. Zuek parte hartuz ikasi egin duzue, guri begiak zabaldu egin dizkiguzue. Beraz, zabaldu egin dizkiguzuelarik, zuen proposamenari bidea ireki behar diogu eta irekiko diogu. Zorionak eta eskerrik asko guztioi eta gorantziak etxean, gorantziak lizeoan. Ondo izan. Eskundu zuen bizilin, nekari zetikan, zehose ekarri dizute, bai. Gure proiektuko kidea izatea nahi dugunez, Euskal Beken kamiseta bat oparitzea bururatu zaigu. Eskerrik asko eta beste bat arte. Denok unan etortzen bazatea ingo dugu familiko argazkia deitzen diogunari. Deno lehendakariekin hemen gaino. Thank you.
Ya está. Paramos.